Atzo heldu ziren Napoliko gazteak eta helburua da bai Etxebarriko herria, baita Etxebarriko gazteria ere, disfrutatzea eta esperientzia honetaz gozatzea. Azkenean landuko ditu hainbat gai, kulturartekotasuna eta bai parte hartze, gazte parte hartzea Europa mailan eta ideia da uztailaren 5-etik 12 bitartean Etxebarrin pasatuko ditugu hainbat egun eta herriaz disfrutatzeaz aparte, bai Bizkaia eta inguruko herriak eta Bilbo ezagutuko dugu eta hainbat ekintza egingo ditugu eta gero 2 egun tarten edukiko ditugu atseden hartzeko eta 16-tik 24 joango gara Casa Pezenara, Napolitik hurbil dagoen herrira eta eurek egingo digute harrera geuri eta bertan hainbat gauza egingo ditugu, ekintza ugari, gai ugari landuko ditugu eta bai pizka turismoa eta gazteak disfrutatzea eta ondo pasatzea. Uste dut esperientzia berri bat dela eta aprobetxatu behar dugula beste kultura bat ezagutzeko eta jende berria aurkitzeko beste lekuetan eta ikusteko ze desberdintasun dauden eta uste izan dut oso esperientzia ona izango zela eta horregatik apuntatu nintzen. Orain gaude pizka bat bakoitza bere lagunekin eta baina uste dut gero jendea hobeto ezagutuko dugula eta aukera izango dugula guztia desberdina ikusteko. Ikuspuntu desberdin batetik guztia ikusteko eta esperientzia berriak biziko ditugula eta guzti. Me gusta mucho aquí, este intercambio es muy... me gusta y no sé, quiero estar, espero que este día lo pasamos bien, pero mis compañeras adoran este barrio. Y nada, me gusta, para ahora me gusta, entonces tenemos que ver el día que pasamos. Es todo sorpresa, pero tenemos que pasear para aquí, visitar Bilbao, aprender la cultura, el idioma, el euskera. Daramagu hainbat urte proiektu honen atzean, egia da guk Kiribil, Arribide Fundazioak Kiribil sarearen barne dagoela eta Kiribil saretik bai egin ditugula horrelako gazte trukea, baina beti bidali izan ditugu Etxebarriko 2-3 gazte eta oraingoan ja lortu dugu Etxebarri mailan egitea gazte trukea. Hauze egia da lantzan dela Europar Batasuneko dirulaguntza batekin, ze bestela zinezkoa izango litzateke, orduan ibili gara hainbat hilabetetan dirulaguntza hori prestatzen, hainbat dokumentazioa bidaltzen eta guzti hori, eta ongara hor zain hainbat hilabete erantzuna jaso arte, eta zorionez udaberrian jaso genuen baiezkoa zala erantzun hori, ebazpenaren erantzuna, eta ja martxan hasi gara, eta espero dugu hauzez izatea azkenengo urtea, eta metik aurrera urtero saiatzea horrelako programa bat berriz burutzea Etxebarrin. Daude 12 pertsona gazteak Etxebarrikoak eta beste 12 Casa Pezenakoak, gehi 2 lider toki bakoitzeko, herrialde bakoitzeko. Guztira 28 pertsona dugu. Kriston esperientzia izan daiteke lauze, bai Napoliko gaztentzako baita Etxebarriko gaztentzako ere. Azkenean herritik atera Napoliko pertsonekin kasu honetan egotea, beste kultura batzuk ezagutzea, uste dut kriston aukera polita dela eta espero dugu metik aurrera horrela jarraitzea eta Etxebarriko gazteari aukera hau emoten jarraitu ahal izatea.